todos, no tardes, no tardes, voy a querer. Hori da, vuelta a mandar, está, está en salete. Os ando. Venga, va. Apa. Hori da. Venga, chaloye. Apa, nos camutillac. Zemoduz, ondo ez da? Osea, azeriak, joe, kamiseta eta guzti egin dituzue. Aber, aber, erakutsi? Kolorez berdinak eta atzekaletik, aber, buelta eman, izenak, bakoitzaren izena jartzen du? Bai. Bai, joe, eta niretzako ez dago kamisetarik? Ez? Kamiseta bat, espero nun. Bueno, hori, gero itzen dugu, orentxe bertan, ustet, txalo oso handi bat merezitutela zeritxo hauek, ez? Eh?